Oraindik iruditzen zait Gasteizen gaudela. Oino nik enekien mugitu ginela. Baina zein da maixua eta zein da arbela. Ez aldu ematen denak dantza nahi direla. Nik erantzun zuzenik ez diote emango. Ni oker emateko ere gaizki nago. Izan hartu ditugu horren beste trago. Grafika inbehar bada egingo dez ondo. Nik ondo egiteko baneukan gokua. Baino tamalez edan egunez mordua. Igotzen ari zaizkit patxaran tardua. Bikote zein genuen nere apellidua. Une honetan ez zait etortzen burura. López Zapatero edo Rodriguezen ura. Nik azken momentuan eran nuen ura. Orain kamareroan un Kristo sartua. Kamareroa hor dago igeltsu batekin. Nik azterketa honi ezin diot ekin. Kuadro bat egiten nahi da prezioarekin. Hirun artean ere bost bat atera ezin. Sorpresa bila dabil maixuak tamalez. Edan gabe ez genuen aprobauko errez. Ni nengoen zeo zer idazteko fedez. Ni suspertu ninteke katxi batean ez. Tamalez edaririk ez daukagu gertu. Hemen kamarero horik ez baita gertu. Ni no presentable nahi atzo gauez lertu. Nik lehen kaldera ere ezin detu lertu. Zuku lertu ez eta nik irakurri ezin. Ni saiatzea ere egin diot muzik. Kuadro bat egiten nahi naiz poligrafoakin. Nik lortu dezta maia podezko petakin. Hemen aguantatzen ez dago erreza. Bani gustora nago ezazula pensa. Egu alkohol perfume fuertean babesa. Guk ez hemen maixuak hartu du sorpresa. Andoni txuri zaude, baino ezazu bota. Klase barruan ez du ondo emangota. Abixeuko dizue, jota, jota, jota. Suspenditzeak jada ez digu importa. Azken konbokatoria hau genuen egin. Eta 60 gaude aprobatu premiz. Alere bueltatuko gera pozik berriz. Honek repetitu du 30 aldiz. Ta 31 akaso derrigor. Ala ere saiatu zera nahiko gogor. Gazteizakoan eta zu ezabiz lehor. Ingeniero hitza ingeniotik dator. Ez gera ailegatu ez herridaztera. Baina parranda ona izan da ospera. Orain zer egin ere ez dakit ostera.
zergatik anez gera joaten gozatzera.